jakin izan dugu Frontex gaur eta bihar Frontexen goi komisioa hemen bilduko dela, Espainia estatuak Europako presidentziaren kontestuaren baitan, eta ba, nola ez, beharrizkoa ikusi dugu erantzun bat ematea horri, ez diegulako inolako ongi etorririk eman nahi. Frontex 2004an sortu zen Europako mugen kontrola militarizatzeko. Guk berri hori aldarrikatu nahi dugu pertsona guztion migratzeko eskubidea. Eta Frontex horren aurka egiteko sortu zen. Gaurrona ekarri dugun eredua da guretzako Frontex bera dena, heriotza bera, bere atzetik arrasto luzea uzten diguna, milaka eta milaka hildako, batzuk ezagutzen ditugu eta beste milaka ez ditugu ezagutzera, ez gara ezagutzera iristen. Erregistratuta daude 2004tik, Frontex sortu zenetik 42.000 hildako baino gehiago. Hemen bildu dira, urtero jasotzen dituzten 840 milioi euro horiek nola banatu gestionatzeko, ikusteko nola jarraituko duten muga militarizatzen, migrazioa kriminalizatzen eta milaka eta milaka pertsona erailtzen, beti ere ba, Europako garapen eredua betikotzearren, kolonialismoan, arrazismoan eta giza eskubideen urraketan oinarrituta dagoena. Eta argi eta garbi esan nahi dugu hori ez dugula onartzen. Gonbidatu nahi zaituztegu ere guztioi bihar burutuko den elkarretaratzera 7etan, hemen baluarten beraiei argi eta garbi esateko hau ez dugula onartzen eta Europa ireki nahi dugula, mugak zabaldu nahi ditugula. Zaputu